Fantasia hutsa da ordea, jaulki zaio gogoz kontra intziri bat bezala. Gajorrek bilatzen duen bakarra historio baterako heroia inspiratzea da. Ikusten duzu besteek mespresatzen dutena desio batzuek, zergatik ez dio labana sabelean sartzen eta erraiak irabiatzen ezagiz. Ba, nahiko lukela berak ere benetako artista baten eskuetan ez ere derra edo noblea sortzeko lehen gaia izan. Nolako orea, besterik ezean Kafkaren kakalardoa izatea. Baina bere ipuñetako pertsonaia bati bizitza ematea, miseria hutsa. Ezina zaio horratik, bere alderdirik aurrenean eraso eginez min emateko kuraiarik ez daukalako, urrikalmenduz beraz baita koldarkeriaz. Ez duelako ausardia balu entzun al liokena entzun nahi, alegia zer inspira lezaken berak hogaitasuna, zaputza eta miseria baizik. Miseria da flora ugalderi transferitu dion guztia, miseria flora ugalde eta Faustino Iturberen harremanean atzematen dena. Ez du besterik egin miseria izatzea baino, berea, beroriena, ez ere derrik edo noblerik aurkitu gabe sekula miseria bakarrik. Horriak eta horriak oroimenean arakatzeko lanari emaneak bere traizioa, esaten dion moduan birbizitzearen atsegin malkurra helburu. Ez dela lotan geratuko adieraziko luken zer edo zer egiten saiatzen da hitzik esan behar izan gabe, eta euskailua ireki du. Taper batean gordeak ditu afaritako zurukagailu batean zituen bakailu fresko zatiak.